helduko nazela berandu. Arkondari! Erdilo hartu ninun zure telefono deizek, ez da binorretzien eta pasatu zaitez, geldi egon ezinez hartuztan gorputzien, da nervioso pareu, segundu bakarrien. Kaprakak ezin sartu, helduko nazela berandu, ezin lotu arkondarie, ez bilarak beraz panoie. Eskutik heldu ginen, eskubek zutan ziren, dida gure artien, sortu zan rollo txue, portaleko atien, lehenengo kalentoie, igo gailu arru